Ibon Iparragirre kartzelan mantentzea bere bizitzaren aurkako eraso larria da. Erabakia atzeratuz, epaileak egiten duena da zigor erantsi bat eta tratu krudel eta gizagabea esartzen dio Iboni. Fiskaltzaren krudelkeria, espetxearen inhibizioa eta epailearen utzikeria argi gelditzen ari dira, behin eta berriz egiten dituzten mediku txosten eskaeretan eta diagnosiari eta bizi itxaropenari buruzko ihesbideetan. Ibonek soberan ez daukan denbora galtzen ari dira eta bere egoera larriak berehalako kaleratzea eskatzen du. Gaixotasun larriak, sendaezinak eta bere bizitzarentzat arrisku nabaria duten kasuentzat hala jasotzen duelako kode penalak. Ez dago hitzik Ibonen larritasuna adierazteko. Ez dago hitzik Ibon heriotzara kondenatzen dutenak kalifikatzeko. Bere kaleratzea gizatasun afera bat da, eta zentzu horretan epailearen erantzuna behin betikoa eta eztabaida ezina izan behar da, kaleratzea. Aitzakia eta luzapen gehiagorik ez. Ibon behingoz kalera.